Zer dan heterosexualitatea? Zun, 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 zun. Ba, bilgunean, kostaz hitz egun, eh? Bere definizioa bilatzen. Eta, bueno, azken baten, nik esango nuke, heterosexualitatea dela, sexualitatea arautzeko modu zehatz bat. Non sexualitatea arautzean bidez edo sexualitatea arautzeak inplikatzen dula baita ere ez bakarrik pertsonen desioa edo pertsonak nola harremantzen dira, baizik eta jendarte oso bat nola eraikitzean, bai alderdi ekonomikotik, politikotik, ideologikotik, ba zentzu guzti hortan, ba sexualitatea arautzen du, sexualitatea neurtzen eta bueno, arautzen duen araua. Heterosexualitatea. Zeinak, ba, hoxe, ba, neska eta mutien arteko desioa bakarrik onartzen du. Eta neska edo mutil ere, bueno, nola desiatu behar dan, nola aktuatu behar dan, eta ze praktika sexual izan behar dian, baita ere, zehazten duen arau. Baraua dan enean, ba, mundu ikuskera bat, bakoitzak bere sexualitatean nola bizi behar duen, jaiotzeanetik kasi-kasi hil arte, ba, determinatzen duen arau bat. Programatze gaitu, ikastea zer desiatu, nola desiatu, programatze gaitu nor gustatu behar zaigun ikastea, arau horrek, eta noski araua da neinean, hortik kanpo. Ez? Arau horrek zehazten dituen praktika, pertsona, gorputz eredu, guzti hori datik kanpo kokatzen den guztia, ba, zigortua da, baztertua da, gutxietxia da, tabar da barrez, etera arauan ondorioz. Neretzat, bueno, izan da arau inkonstiente bat, hasieran, oso inkonstientea, osea, barruan eramana, eta nire junaiz ikasten, ba, txikitati, ba, nire lagunen bidez, ba, gelan itzaitezanan bidez, ikusituten pelikulan bidez, kontatutako ipuin, da, irakurritako ipuin guztian bidez, ba, ikasten jo naiz. Eta orduan, pues, kasualidadez nire ere, ba, txikitan gustatzen zitzaiten, ba, gelako ganberruena, edo gelako pues taquetes la txuluena edo. Eta kasualidades baita ere mutila gustatzen zitzaizkiten, ez? Eta izan da arau bat ba handitzen jo naizenean deseroso sentitu naizena bertan, ze sentitzen ditun mila gauza hor sartze etzian ez. Ba ez neon eroso arau horren barruan. Eta orduan ba izan da reprimitzen indun arau bat. Ba, bere barruan gustora sentitzen izan arau bat. Eta horrek eman dit bidea, ba, ikusteko benetan nola ideologia bat dagoen horren atzetik, nola kuestillo ekonomiko potentia dauden horren atzetik, eta antolaketa politiko bat, edo kontratu ekonomikoak, ba, ezkontza adibidez. Eta orduan, ba, hurrengo jarrera izan zen, ba, horren kontrarrebelatzea. Nire bizitza personalian, ba, guzti hortaz jabetzen joan enean, ba, esan, ba, hau ez den nahi. Hau ez den nahi, eta arduan, ba, beste zerbait eraikitzen hastia, ez? Hortaz jabetziak, eman dit aukera, sentitzen ditun gauza batzuk onartzeko, eta zer gustatuko zaiten, edo zer gustatu altzaiten ere, ba, aldatzen juteko, desio objektu hori aldatzen juteko guztiz, praktika sexualak ere ba, bere momentuan ba, igual nik onartzez nitunak edo txorrada bat irutze zitzaizkitenei garrantzia emateko eta bueno, pues, askatasunan bidean ba, urrats batzuk emateko hor. Normalitatea norma ezartzen duna izango da. Normalitatea ba, orokorrean gu feministok ez gean zerbait. Eta zorionez, ba, bizitza honetan alde egitea lortu deten ba,
ba, generalizazio bat edo, ez? Normalitatea, ba, ze izan behar dezun diseinatutako hori, bai, diseinatzen du, baino dana diseinatzeu norma horrek, hetero arau horrek, ba, bai nola jantzi behar dezun, bai nola mugitu behar dezun, bai nola begiratu behar dezun, nora begiratu behar dezun, oza, ikuskera, mundu ikuskera bat, ba, antolaketa zentzu konkretu batekin, non pertsonok ba, mugatuak eta paso, mas, basikamente reprimitua gauden. Lesbianismoa da... jolas bat, borroka bat, egoteko modu bat, pentsatzeko modu bat, gauza pila bat egia esan da. Eta danak lotzen doaz transgresioarekin, aldaketarekin, eraldaketarekin, kon konflikto, kon... ez dakit, holako araua uste, eta, por supuesto, plazerrarekin. Ba, nik lesbianismoa zelan bizi duten pentsatzen astemanaz, ba, bardin, hau da, jolas bat moduen, borroka bat moduen, gatazka bat moduen, ba, segun zein momentu eta noren onduen, ba, era batera edo bestera. Azken batean, araua austea zure praktikarekin, ez da gauza erraz bat, edo besterik gabe ematen dana, eta ez dana ez dakit, ez dizuna ez dezu posatzen, ez? Gauza asko aldatzen dira, pentsatu behar dozuz, zalantzan ipini behar dozu, ipini behar zara, asako gauza, ez? Baina aldi berean jolas bada. Eta orduan da, ba, hor, ez? Hor, plazerra jolasa gatazka borrokaren arteko... ez dakit zer, esan bat. Ba, beitu. Momentu baten kultura deitzen zen zerbaiten barruan hausnartzen hasi zen, ez? Eta ea zer zen kultura, zer zen kulturala, ze elementu zar genitzaken hor barruan, eta, bueno, ba, ondoriz jo edo izen zen, ezin zala izen soilik momentu horretar arte ulertzen ginune kultura gaitik, hau da, ba igual dantza ere ohitura batzuk eta pizkat mugatua, ez? Zen ikuspegi bat edo. Eta orduan ba hasi ginen tiratzen ari batetik, ez? Eta ora gertu zen elementu pila bat, tartean sexualitatea. Azken batean ezin dalako ulertu sexualitatea kulturari gabe. Osea, ezin da ulertu sexualitatea eragin kulturalik gabe. Eta hor nunbait, ba, hasi ginen ba, pentsatzen horretan, ba, zer da guretzako sexualitatea. Osea, ulertu dezakegu sexualitatea ez dakin nok, ez dakin nun ulertzen duen moduan, edo guk egin behar dugu gure hausnarketa propioa eta pentsatu behar dugu guretzako zer dan, edo zelakoa izan beharko. Eta hor hor ba horraz izan. Hor buelta horretan eta egiz izan da gai komplikatu bada pertsonen bizitzetan sartzen dalako, ez? Eta askotan gu implikatzen gaituena modu intimo batean, nolabait esateko, ba komplikatu bada. Eta kostatu egiten zaigu. Eta naiz eta ulertu gai importante badala, ba, erosoagoa da edo errazagoa da kajoi batean ustea eta eztabaida bat ematekotan ba eztabaida hori izatea ba onaino, baina ez ba barrurago. Osea, implikatzen zaituen guztiagatik azken batean. Eta hori lantalde baten eztabaidatzea, horretaz hitz egitea, ba igual ez da beti ulertu zerbait politiko bezala. Baina bueno, ba purka hor josten eta hitz egiten eta ba heldu da eguna, ba oso importantea dena.
eta ulertzen dala, ba, zerbait ideologiko, politiko, lotuta dauena ekonomiarekin, eta jendartean elementu guztiekin, osea, egituratu, egiten duen elementu bat bezala, eztabaidatu behar den elementu bat bezala, eta egoteagatik hor, flujoak, gorputza, plazerra, eta horako gauzak, osea, como oso nireak diren gauzak, ba, ez dugu baztertzen eta esaten, ez, hau intimoa da. Ez kontrakoa. Bilgune feministan sexualitatean gaia ba, osea, importantea da beste elementu pilo batekin lotuta dauelako eta elementu guzti horrek ba, patriarkatua elikatzen dutelako. Elikatu dezakete edo bihurtu daitezke justo iraultzarako tresna, ez? Eraldaketarako tresna. Eta horregatik ba, balio handia dauka sexualitateak, ez? Eta bueno, horren aridie edo aldarrikatzen dugune da, hain zuzen ere, ba, sexualitatea hartu beharra dala, ba, garrantzi politikoa duen elementu bat bezala. Eta ez, etxean, edo parrandan, edo ez dakit nun, zure bizitza pribatuan hor nun bait, gertatzen den gauza bat bezala. Osa, zentrala. Zentralidadea du. Garrantzitsua da. Basikoki hori, gauza piba gehiago, baina, bueno, esan espertzeko, ba, hori. Bueno, ba, bilgunean gai honek ba, hartzen du leku importante bat ekainako eta sortzian, adibidez. Eta egun horretan ekintza desberdinak planteatzen dira, baina beti irakurketa bat egiten da. Eta oinarri bezala dauka, ba, lehen esan duten moduan, ba, zerbait politikoa dena, eragiten da dela beste elementu pilo batetan, osea, egiturazko elementu bat. Dala, ez? Eta, bueno, momentu honetan badekogu txosten bat, eta txosten hori nahiko genukena da, ba, zabaltzea, jendeak horretaz pentsatzeko eta eztabaidatzeko, hitz egiteko, eta, bueno, ba, ondorioak atarateko bizitza personal eta kolektiboetarako. Bueno, ba, heteronorma ez betetzeak suposatzen dauz bueno, desabantail edo oztopo batzuk, bai, hainbat oztopo. Eta nik esango nuke labur bilduz suposatzen dauela konstantemente borrokan egotea, konstantemente justifikatzen egotea, konstantemente reibindikatzen egotea. Osa, denbora guztian egiten dozun guztizie, eitie zeinisten dozulako horretan, egin nahi dozuleko, baina jakine ba, horrek sortzen dituela bueno, ba, gatazkak edo ba, mugitzen dituela gauzak, eta persona edo talde batzuendako gauza horiek mugitzea oso deserosoa dela. Orduan, zu bihurtzen zara deseroso. Eta, klaro, ba, haizu, deseroso dagoenean jendea, ba, edo zer, pasauleike. Eta orduan, zu beten gabe, zauz, ba, burruken, burruken, eta osea, nik esango neuke, ba, denbora guztian egon behar zarela esaten zergatik egiten dozu zen gauzak, eta ganera fondoan, zaren ez feminista, militante, eta nahi dozun Euskal Herria eraldatu zentzu baten, pues, gure dozu azaldu zergatik egiten dozu, gure dozu jendeak ulertzea, zerta zabizen berbetan, eta zergatik egiten dozu zen gauza horrek, eta horrek nekatzen du. Asako. Osea, nekatzen dau. Nekatzen dau. Baina aldi berien, ba, jolas bada. Edo nik mintzet holan bizi dut. Jolas bada, ba, zabizelako mugan, zabizelako hor, ba, elementu oso interesgarri batzuekin jolasean. Eta, bueno, ba, niri mintzet horrek, bebai emoten dozte, ez dakit, plazerra. Igual, sí, plazerra. Baina, karo, askoz berrezagoa da eukitea ama sei urte eta gustatzea mutil bat. Ez muchísimo más fácil. Ze hori galdetzen dutzue, hori espero da bezu gandik, eta orduan zu petetzen dozu beste horiek planteatutako espektatibak. Eta orduan dana du ondo. Bueno, segun zen mutil guztetan jatzen, zailagoa izango da, hori ere egia da. Ba, horretan ere badauz arauak, ez? Osa, heteronorma betetzeak ere suposantzen ditu gauza batzuk zentzu horretan. Baina askoz berrezagoa da.
esatea gustetan jate Mikel, gustetan jate Judit, baino. Eta hori, bai. Eta albardine, ba, lanien, ba, soaz lanera, ez? Azten zara lan berri batean, por ejemplo, eta ezaitu ezagutzen, ez? Eta, ba, zuk badakizu, zu sartzen zarenean, badakizu, emerko dozule momenturen batean, ba, como show hori, ez? Osa, emerko dozule, ba, informazio hori eman, pentsatu berko dozu nola eman, ze nahi dozu lanera sozetarako balio izeti, ez? Hau aukera bada, gero zukein aldo zu beste erabaten, evidentemente. Ez dakit, lasaiagoa, igual izan daiteke, edo ez dakit, suposatzen dut. Baina niretzako bintzat importantea da. Importantea da. Ikastola batean egiten dut lan, eta... Ba, bai, importantea iruditzen zait. Belgunean, sexualitatea eta lesbianismoan lanketa, bueno, nik sorreratik presente ondian bi gai izan dira, bai sexualitatea, bai lesbianismoa. Baina nik ustez, ibilbidean zehar, da eukideun esperientzian zehar, ba, indartzen da garrantzia hartzen jundian bi gai izan diala. Ba, hasiera baten kulturan sektorean barruan, da kulturan eztabaida gaien barruan genulako, eta eztabaidatzen aitu ginean enean, konturatu ginean, sexualitateak lanildo bat izan beharra zula, ez? Baina, bueno, hortaz konturatzen, ba, batzuk garbilo ikuste genuen, beste batzuk ez, bueno, pues, bere denbora behar izan zuen erabaki horrek, ez? Lanildo moduan planteatzea, lantalde zehatz bat sexualitatea gaiai erantzungo zilona, eta horren barruan lesbianismoa gaiai baita, ez? Guretzat, ekainako baita sortzi izan da aitzikia askotan hortaz pentsatzen hasteko, ze, pues, hasieretan, zetan, jo, ekainako baita sortzi, irakurketa bat idatzi berdeu, ze idatziko deu nola, zene, hor zaila zan, hasieran zaila zan, ze, ez genukan garbi sexualitatean inguruko eztabaida bat. Momentu hontan esateako txosten badakau, ez? Luze eztabaidatu dan txosten bat, horrek gorputz bat emateio bilgunia, horrek emateio, bueno, atzetik lan bat egon dala irudikatzeu emaitza horrek, ez? Txosten horren emaitza. Gaina guain maketatu indeu. Eta, bueno, totala. Izango bat txosten bat, super txosten bat, sexualitate buruz. Eta horren aurretik horrea iritsi arte, ba, nik uste momentu batzutan gai intimoa dalako, norbeana dan zerbait moduan ulertzea lako sexualitatea, eta sexualitateak berez dituen dimentsio politiko, ekonomiko, ideologiko hori ikustia gero praktikan ba ez da hain erresia, ez? Eta sexualitatea zitzaiten hasitakoan, ba, derrigorrez zure barrura behiratzea askatzeu, eta zuk dazkazun praktikak aztertzea, zure desilua begirada bat botatzea, zer gustatzen zaitu baina arte, zehati gustatu zaitau, bueno, eta ba, ba, orokorrian ere hasieran bilgunean ere ba, praktika ba, arautik gertuago zeuden praktikak ohikoagoa zian. Hortik kanpo mugitzen zana ere ba, bereziagoa zan. Eta, bueno, pues, pixkanaka praktika sexual anitzagoak ikusten eta aldarrikatzen hasi ginean, horietan pentsatzen. Aukera ezberdinekin jolasten, irakurtzen baita ere, gai ezberdinei buruz, entzuten. Eta horrek ekarri du, ba, eina hundi batean, seksualitatea aldarrikapenen barruan, aldarrikatzen badeu plazerra denok sentitzen deun zerbait dala, danok dakaun potentzialiade badala, horren kudeak eta norberaren adala, eta kolektiboki ere hor aldarrikapen ezberdinak planteatu ditzakeula, hor ikusi genuen pista, eta horrek emantzigun bide, plazerra, ondo pasatzea, jolasa, gurarteko harremana, guzti hori, gure eguneroko praktikan integratzea, ez? Ez izatea, ekainako 28an lantzezan da testu bat
inbergenulako lantze genun gai bat, baizik eta goazen bilgune feminista sexualizatzea edo, esango dugu. Bueno, haun ere iritzia da, eh? Gero? Beste batzuk, igual, ez dute hola bizi izan, baina niretzat bai izan da, egunerokoan, baina hori ba, kartel bat diseinatu behar genuen momentuan, goazen jolasa sartzea, goazen sedukzioa sartzea, goazen gauzak iteko moduan, lan estiluan aldatzea, eta hortaz aparte baita ere gure harremanetan, edo bilera bat iteko moduan, eta azkenian, kostazan, baina lortu genuen baita ere, festa, birguneko dinamikan integratzea, ez? Hori adibidez izan zen, izterdi, askoz lortutako borroka bat, ez? Ba, negoratzen naiz, esaten genuela, afari bat inberdeu bilgunean, afari bat, eta oso zaila zen, bileraz gain aparte, ba, momentu informala konpartitzeko tartiak sortzea, etzian sortzen. Ba, dano ginean superfeministak, superlangileak, kontzientziatua gaiakin, feminismoakin, baina hortik kanpo oso formato formaletan jardute genuen, bai? Ba, bilera, topaketak, eta gainera denak oso luziak, ez? Behatzitan hasi eta ordu biterdik arte eta alare gai ordenan beti puntuak. Eta hortik, ba, batzutan bazian proposamen batzuk, ba, goazen afari bat itea, edo egingo deu bilera, ba, lehenengo txokolate bat hartu eta gero bilera, edo bueno, hori kostain zen, salto hori desente kostatu zen, eta nik horatzen naiz esaten, nik pentsatzen nula, ba, afariak etzia lateatzen, porque gure artean danak heteroak ginala, o ziala, edo, bueno, ez dakita orduan ba, nola etzeon, olako zeikan interes, aparteko interesik ez, ba, elkar pixka gehiago ezagutzeko, ba, ni pentsatzen, jo, seguro hemen mutila bali mazuen, ja, unezkio sortzia faien genitula, baina. Eta, bueno, baden bakin lortu genuen afaiak, faiak, festak, txokolatia, meloia jan, bueno, danetik indau, handik aurrea. Mendipaxiak, bueno, ba, ja ere, borroka ere mandi jo nik uste, beste ikus molde bat, eta seksualizatu borroka hori ere, holako zerbait. Hetero arautik kanpo zer da hon? Pues egia esan, txurakitea utziko bagani jo, ba, nik uste, ia, Euskal Herri osoa hetero arautik kanpo kokatzea ala, zango nuke, baina, bueno, nola, bestiataz hitzeitea hola. Hetero arautik kanpo dago, daude gauza pila bat. Hetero arautik kanpo dago, desiatzia zu baino gazteagoa da norbait. Hetero arautik kanpo dago, zure sexu berdineko norbait, desiatzia. Hetero arautik kanpo dago, pertsona bat baino askoz gehiago desiatzia. Hetero arautik kanpo dago, praktika sexual pila bat. Eta nik esango nuke baita ere, gorputz ezberdinak ere askotan hetero arautik kanpo gelditzen dela, ez? Badirudi gorputz batzuk ez dakela sexualitate gaitasunik edo ez dutela plazerra bere gain bizi, ez? Eta ordan baztertzen ditugu ba sexualitateen plano guztietatik. Hetero arautik kanpo egongo litzake ba gauetan ameste deun hori dana, ez? Nahi gabe kontatzeste deun hori dana. eta ba, azkenian kanpo dago, baina gu geu gean hori, gu geu desiatze duen hori, gure gorputzian bizitze duen hori zintzoki adiraziko bagenu, eta askatasunez bizi, eta animatu, hor ustea, askatzea, sentitzea, ba, behango ginen guztiz kanpo, baina aldi berean eraikiko genuke beste zerbait, ez? Raportatu dit lesbiana izendatziak nire burua edo sexualitatearen o sexualitate ezberdin baten aldeko borrokak ze aportatu diten gauza asko. Asteko ta behin mundu ikuskera berri bat
aportatu ite bai jabetzia gauza askotaz, ba, sentitzen ditugun gauza asko, bizi ditugun gauza asko, eta aportatu dit ba, bestek pentsatzen duten hori ba, hain garrantzitsua ez dela konturatzea, baizik eta nik egon nahi deten toki hau, nik hemen egon nahi badet, ba, zeatik ez, ez? Azkenean lesbiana moduan izendatzen zuen zure burua, ba, momenturo egon behar dezu, bo, nik esateten bezala armaiotik ateatzen, ez? Ba, armaiotik ateatzen nahi zaila intzait, no, ez dakit zaila da, baina nahi oso zaila intzait momentu askotan. Bereziki familian, bueno, lanian ez eta inbeste dara zauki, ezen, inguratutan egon, baita ere, ni bezalako ez, etxian, gaur egun ez. Nik uste pixkanaka jo naizela aukeratzen bizi eremu, bizi espazio batzuk nun seksualitatea modu ezberdin baten ulertzean, oza, hetero arautik kanpo ulertzean pertsonekin konpartitzea jo naiz, ez? Pixkanaka, ba, niretzat espazio seguruagoak edo zianak eraiki ditut, baina bueltatzen zean ian esango dugu, ba, hegemonikoagoa dan egoereta edo familira edo gertatu izan zait ere eskoletan, adibidez hor bai lanean, ba, lesbiana etiketa kosta egiten zitzaiten jartzia, kosta egin zait jartzia. Eta bueno, horrek izpilu egiten zu, ez? Ui, zeatik ez naiz ausartzen egoera honetan esatea, ez? Edo, zeatik inporta zaita inbeste, beak ze pentsatuko duen, ez? Edo, bea jarri da desero, zo, ez? Ba, gertatu izan zait, ba, izeba, osaba, batzuk egin topatu, hola egoera eta nin eneska batekin egon eta aurkeztu eta bueno, plantxauta, ez? Hola, ai balastea. Bai, eta gero gaina inkluso beranduo, ba, etorren eran nahi zaitea eta esan, jo, ez, etzenian garbi esan. Osa, etzenian garbi esan, esan zenian, zean, neskalaguna, baina ezke neskalaguna ez da, ezke ez, ba, esan lesbiana zeala. Zatezian izeba batek, dani, gaina ezke nik esan nun gaizk. Ba, ja egoera pila bat bizitzen zuazenak lesbiana gisa zatzezian ian mundura, ba, nik esango nuke konfliktuak dian arren ikasitezula, eta nahi hori dan aportatu die. Osa, aportatu die, ba, nin neu izateko aukera, eta transgeritzeko aukera, eta jendia momentu baten, ba, arago hortatik kanpoa pentsatzen hasteko aukera. Bueno, eta pornografia zai ginala, ni azkenengo bilgune nazionaleta ezin izan dejun, baina, bueno, igual hau da momentua proposatzeko. Eta nik uste, masturbazio kolektiboko praktika bat, egin behar deula. Ez dakit oso ondo nun, edo zelai baten, hola, lasei gauden toki baten... Edo irian. Irian, txakurri gabe. Ez dakit oso ondo nun, baina hola, momentu bat hartu, pues, bakoitzak, baina elkarrekin, konpartituz, placer momentu hori guztiok batea konpartituz, ba, gure burua gozatzeko. Ulertuta, ba hori, gure gorputzaz gozatu ezakeula, hanka puntatik, hiletik gora, eta bueno. Así que, hortxe, bilguneko kidei, nire proposamena. Masturbazio kolektiboa nahi? Gurekin? Eta zurekin? Bi neska gustatzeagatik, horregatik bakarrik, ez da hetero norma apurtzen. Azken batean, hetero arauak badeko gaitasuna berkokatzeko eta harreman hori regulatzeko modu batera, non bihurtzen den, ba, praktika hetero arauen mai edo batean. Baldin bada, ba, txukuna, praktika sexual batzuk zehatzak, monogamian oinarritzen baldin bada, eta ja, ba, badeko zu semedo alabaren bat, ba, esan daigun, auzoan, ba, gaur egun izan lazarela nahiko normala. Ez? Baina hor badauz beste elementu batzuk, ez? Ez daudenean edo hor, ba, kolokan jartzen da askoz begeiago araua. Eta kasurako, ba, bueno, promiskuidadea adibidez, ez? Edo, ba, nesken kasuan, osea, neska bat, gustatzea, persona bakar batetik ez, eta gehiagokin, ba, bueno, ez dakiz zer ligatzea, edo gehiago desiatzea, edo, ekiz,
da hori ez dago bat ere ondo ikusia edo onartua. Eta hain zuzen ere horrek egiten du etero araua, ba, puh, oza, guztiz apurtu ez orduan, segun eta zenbat urruntzen zaren etero arau horretatik, ba, zigorra ere handiagoa da. Eta putaren estigma nesken bizitzetan, da gazte-gaztetatik nagoen zerbait. Eta bizitza guztian zehar funtzionatzen du regulatzaile bat bezala. Eta orduan, ba, inorrek ez du nahi identitate hori edo izan, orduan ba, aldendu egiten da hori suposatzen duen guztitik. Eta, claro, ba, horrek suposatzen ditu, gauz asko, ordenaren barruan mantendu alizateko, eh? Eta guk, jo, ba, pentsatzen dugu, ba, horri buelta bat eman behar zaiola, bueno, bat edo amaika, igual, hobeto esan da, ez? Baina pentsatu behar dugula horretan, eta apurtu egin behar dela hori, eta oso lotuta dagoela ganera kontrolarekin, eta holako elementu negatiboekin, ez dutenak bat ere, oza, ez dekie, balio askatzaierik edo iraultzaierik, ez? Eta revisatu behar dugu gure burua. Ze askotan, zuk nahiz eta gauza bat pentsatu edo nahi izan, ba, gero deko zu horre, ba, nahi ez dozuna sentidu edo pentsatu, eta hor ba, bueno, pentsatu behar da oso ondo, eta klaru izan behar da, ba, ez dugula bat ere laguntzen olako gauzak pentsatzen, esaten edo elikatzen ditugunean. Askatasunaren kontrako eraso badala, puta deitzea norbaiti asmo horrekin.